Ekainak 21a, aurtengo gure jomuga edo elmuga, baino argi dagoena da lehen urteko gizakatearen segidan hau ere jaialdi erraldoi bat izango dela, formatu ezberdin batean, eta horien artean, bueno, ba, urten bost hiriburutan ospatuko dela jaialdia, eta ikaragarria izango dela. Protagonismoa kasu honetan aurtengoan Oialak izango du, eta hitza jostea izango litzateke, ehuntzea, jende ezberdina biltzea eta elkarri jostea, ez? Eta Oial protagonismo horrek egingo duena da azkenean ekimen erraldoi hortan hautesontzi bat kubritu, estali eta erabiliko dira beste hainbat gauzetarako. Eta bueno, pues hemendik aurrera jendeak izango du aukera Oial horrekin lana egiteko eta gero ekimen erraldoi hortan Oiala erabiltzeko ere. Apirilak 25a dago ehuntzeguna edo josteguna izendatua, egun potente bat, 21a, ekainaren 21a izango den bezala, haren aurretik ere jendea berotzen joteko ere beste egun batzu prestatzea, eta horien artean apirilaren 25a ehuntzeguna, eta bueno, ikusiko dugu ze festa ateratzen den, baina bueno, itxura benetan polikia dauka. Ehuntze eguna berez nazio mailan ospatuko da eta eskualdean ere hainbat herritan ospatuko da, denok ere 25an, eta bueno, batzu goizez, beste batzuk arratsaldez. Nahi deguna da zerbaiten aldarrikapen egin festa giroan eta jendeak ikus dezala bueno, aukera daukala Oiala margotzeko, izena emateko, erabakitzeari josteko, esateko ba berak ere erabaki egin nahi duela, ehundu egin nahi duela eta festa giro hortan jendeak ikus dezala. Bueno, ba, Tolosako kasuan behintzat, hemengo kasuan, 10etan hasiko ginateke, Oial hoien apaintzearekin, hemen lurrean eta bakoitzak etxetik ekarritako margo eta materialekin, ondo pentsatu dezatela zer margotu nahi duten, zer idatzi nahi duten, mezua da garrantzitsua baita ere, familia osoak hartu dezatela parte, margotu dezatela, musika izango da, Tolosan DJ Bull izango dugu, ba, pixkate giroa alaitzeko, Kike Amonarriz eta Jone Amonarriz ere izango dira ba dinamizatzaile lanetan, 11etakoa egongo da, kupel irekiera ere bai. Bueno, denetik festa azken finean, baino protagonista kasunetan jostunak izango dira baita ere, ez? Ez tegulako ahaztu behar helburua jostea dela. Informazio gehiagorako badaukagu Facebooka, bueno, gure esku dago Tolosaldean sartu, eta han badauzkagu ja herri bakoitza dauka bere kartela, bere egitaraua, begiratu eta animatu. Ba, aurtengo jaialdi mega erraldoi, ezagin nola deitu, izugarri ikaragarri honen helburua ere badela aldarrikapenetatik ere ekintzetara pasatzea, ez? Hor denak nik uste dut oinarritu behar garela hautesontzi horrek aurten izango duen garrantzi hortaz. Lehen urtean aldarrikapena izan zen, gizakatean gauza asko aldarrikatu ziren, aurten ja irudikatzen dugu hautesontzi bat, eta noski hemendik aurrera argi eta garbi denok erabakitzera joan behar dugu. Mezua argia da, nik erabaki nahi dut, eta zuk